1987 eta 87 aurkeztu dira, hiru maila ezberdinetan banatuak. Eta, bueno, ba, epai maila izan diren Ramon Sánchez eta Ana Cabezasek ondorengoa erabaki dute. Gehiagitan sartu gabe, izenak esango ditugu, uste dut baitut sariak jasotzeko erreketan zaudetela eta. Bueno, el tercer premio en la primera malla, en la que se han presentado 192 trabajos, ha sido el tercer premio para Irene Pérez. Torri Mesedes, Irene. Bigarren saria, segundo premio, Aiur Lertxundirentzat. Txiki. Bigarren mailarekin go dugu, bigarren mailanetan 149 krisma aurkeztu dira eta hirugarren saria Ibone Aldamaren zan da. Bigarren saria, segundo premio, Nagore Díaz jasoko du. Eta maila honetako lehenengo saria, primer premio, saioa terceño de. Ben, orain de maila dei ekingo diogu, kasu honetan, 246 krisma aurkeztu dira, eta guzti horietatik, hirugarren saria, Sergio Alonsoretzako da. La pensaría, segundo premio, Alberto Díez. Eta caso untan, en engosaría, primer premio, John Legaris. Ha sido en lo que respecta a Prismas, pero también tenemos los premios de redacción. En este caso se han presentado, ha habido dos niveles, y en el primer nivel el lema era Badator Lentzero eta Eundeluro eta Zazpilan aurkeztu dira. Horietatik, hirugarren sariak Eneko Benitezek eskuratu. Bigarren saria, kasu honetan Andrea Gomez entzada. Eta maila honetako azke saria, Unai Arratibel entzat. Taldeari dagokionez, kasu honetan 206 ipuin aurkeztu dira orotara eta hirugarren saria Idati Ugarterentza da. Bigarren saria Amalur Uzkudun. Lehenengo eta azken saria, Alex Díaz entzat. Bueno, ez dugu gehiago ilusatu nahi, txekin.
abiatu eta jarri dugu. Nagusik hemen hartzen eta txikik hori da. Hori ditio. Hori ditio. Bueno, hoy papelak eta jaso, eta bain izango dizuen ogoto, bale?